prest bigarrengo platerak inazteko, ezta? Zein izango da? Izango da itxaskabra, garizain zuri batzukaz, da ider batzukaz, krema bat, da gero kurrin krematxue, edo olako bat, bai. Olako bat. Bai, toke berezitxuet, bai. Hori da. Osagaiak izango dizkizuet. Esne gaina, itxaskabra, garizain zuriak, ilarrak, kurria, jingibrea, tipulatxa, baratxuriak, jogurra eta gurina. Hortan, honetara uretara, botagu tipulapur bat. Tipulapur bat? Bai. Hori da, bai. Hau tope jarriko dut, ezta? Bai. Hori da. Tope. Itxaskabra gaurko honetan ekarri dezu, zati eder bat, hori da. Bai. Ja eskamak enduta, eta garbi da. Nahiko. Nahiko horrela. Bai. Zerbaitekin laguntzien izan ezko, abisa. Bai. Lehen da bizi, hilarrak egoziko dituzu. Bai. Horretako ipingo du. Guretan tipulapur bet. Tipula pizkatxuet. Ada nabarroa. Bai. Da, hori da proiektu. Hori ere bota. Ingrediente magiko. Magiko, hori da. Bai. Da, irikitzen hasten da nien, hengo duguz, iderrak egoziko guz. Bai. Da gero, atarako godana, iderrekin guz urutzetaren pini, koloria mantentzeko. Bai, hori da. Oso importantea, Oso importantea. Da, bilen bitxartien... Garizain zuriak zuritu. Bai. Hori gero erabilingo ditugu, ezta? Azkenengo zatizek endugu gotzagu, hauztugu berrebiluko. Bale? Lehenko guz. Habe gaur boten goitutu, bai, horre bai. Hau, zuri joa purtsuet. Honek beko eberrak... Bai, horrela horrekin kendu ezke ondo. Ez tegu izten ondo berrinduten. Hola, pixka lagundu ezke ondo. Hori da. Da gero, guztalioak guz kremantzako, da gero puntek, edo honek... Dekoratzeko? Hau, bai. Parte alde politia, hengo dugu, dekoratzeko, da jateko bai. Xamurrera esaten dana. Bai, da jateko bai. Dana jateko, platerien jatzen gauz guztia jateko. Hori da. Hori denpora askoik, oin dala denpora askoik ezin da ben, platerien ipintzen dara. Dana jateko dala. Bai. Apaintzeko jartzen dira gauzak, baina gero apaingarri horiek ere jateko. Zuek gaurko honetan ekarri duzu, itxaskabra, baina baita ere rodabailuakin, bixuakin lan egiten duzue arrain mota desberdinakin? Ez que hau platera dau busturi. Busturian. Gauz, egongo gara azte guztien, gaztetan busturiko platerak eta... Hori da. Bai, gogoratu guztioi, esaten duen busturia da, berak jatetxea daka zailo barri zean Gernikan, baina gero handi, bos bat minutura, zenbat kilometro. Bai, 5 minutu. Bai, 5 minutu, busturian, Torre Madariagan, dauka jatetxea beak eramaten dutena, ezta? Biodiversitate zentroan dugu. Biodiversitate. Orduan, joan gara, azte guztien, aztetan... Eta platera hoeoten da, antxen bertan, ezta? Hau bai. Hori. Hau bai. Bale, nik uste hilarra sartzeko moduan, hasi da bitak iten, bai. Danak? Bai, hor dena, bai. Bai. Hau listo dugu. Hau listo, martxan, haure martxan. Nik joan ganek saltza egiten. Saltza egiten. Bale, orduen. Bai, kurrila eta jengibrien saltza, ezta? Bai, lehenengo gurin pixka jarri. Gurina purtsu bate. Bai. Hori da, beste zati bat ere bai. Bai. Nahiko. Hori da, beste zati hauek. Bai, garritu. Tipulatxa. Bai. Txalota, tipulatxa. Baratxuria eta tipulan arteko... Erdin azte bat da. Erdin azte bat hori da, bai. Tipula gitzeo edo tipula gorze, bai. Bai. Que tipula gorze ukin ezkero edo... Poxua da baita ere tipula gorria. Amaz, guk gero baserri. Gu... Zeu bazarrian. Bai. Bueno, izekoan baserri. Izekoan baserrian. Baita ere ura zan, zailo baserria, ez da? Bai. Hori da. Handik gure jatezin izena. Jatezin izena handi dator. Segura zuen, nire haitxan, baserri da.
Da gaur egun baserria badao, bai, ez da, mantentzen da. Kampo Santuen aldamenean. Kampo Santua. Ba, dao, Gerniko Kampo Santuen gainean. Da, nire gurasoak, batzuk, ze dauz, anei zarrena 80 urte dekoz. Bai. Bai, 80 eta bat. Bai, gorantziak. Gero batuaz, 80... Danak aurrea. Bai. Ba, bialdu. Handi berantza, gerran sasoien, etzetik ikuste ben zelan etorti ziren bombardean kamioiek, gentiegaz, Kampo Santu ere. Momento tristiak. Zer ziritzen, hilarrakata ingo ditut, ezta? Ba, segundo bat. Beze pixkat eta listo. Minitxutxu bat da atarango. Bale, Honein jarapurtzu bat emon. Darra emango jo, bai. Eta gero, zer zindeko, nik zuberte dekot, ze pipertxo izedu... Dan haintxin bertan, baratzen egiten dira. Honetarikoa da nemana. Antxedeko, da nire izekoak hau teste oso da. Eta gerrikako piperrak? Bai. Produkto estrella da... Pipertxo horizeroa? Bai. Bueno, honek atarango guzia? Ataren gutu, bai. Eta mentxen urre. Badak aindarra honek, Hori bajatu buruet? Bai. Nik ateko eskixu eta zu prestatu berakatza? Bai. Ba, listo. Hain segiduen, honek zaizurekik jarriko guz. Hori da. Azken alde honetan, berakatza entzun dut eta Gipuzkoaldean gabiltza eta beti baratxuria. Eta azte honetan, berakatza. Ba, ezan eta norraiteke. Aizu, noiz baitian ezan berakatza, beti baratxuria eta bueno. Azte guzti honetan, baratxuriari berakatza. Bueno, ia, azti esela bukatzen dugun, barakatza edo baratxuria, Tota. A ber. Momentuan gaur, berakatza. Bueno, eta hoen, tanak harrapatzen, zaila. Bueno, nik ondo. Bai, nik ondo. Oan hemen zeak zartuko dituzu, gari zainzuriak. Bai, berto. Bale, bato beste hor da, baina bueno. Bai, nik petzaude, nik goztan dut anekaz, nikoa dela. Hortia, bai. Horrekin eko berriz indar emango diot, listo. Bai, Horreke- oan saltzekin jarraituko da hemen. Bai, horrek goguz hordik atera. Atea zuzenian ja. Bai, zeustaltzien, beste kastarrotxu atera. Bai, Zeustaltzien, uretan temporala arrei bat dauz, txarto. txarto. Galtzen justu dabe ze- aroma, da dana. dana galtzen dabe. Bai. Hau bai, martxan dau. Egutu para bat. Eta gari zainzuriak ere. nire batzen. Batea. Todo suave. Bale, eta gari zainzuriak ere listo ateatzeko zibitzen. Habek, Bai, honek minitxo erdi edo, minutu horri bat. listo doz. Bale, Hori da, oin bai. egu apurtxo bet, jengibrea eta kurrian Hori da, dugu. sustraia ekarri dezu, Bai. Bire, erakutsi. Bira, sustraia. Eta biten zaio azalaken du, eta pixka raiatu. Eki izan, nik ez dela oso gustukoa niri, Nire Jengibrea? oso gustukoa jengibrea, Gutxi bota bertzei hori bai, Bai, hori bai. Indarra handia Bai. duta. nik uste nire niko izango dela. Orduen, amiripengo gut apurtxo bet erretan, kurri Kurria, apurtxo bet, tostatzia gustatzen zazu, bai, ezta? bai. Hori. Igerri da, Bai, Igerri da, argi dago, Bai, Bai, nikoa. bai. Niri tartian eta ingoitu gari zainzuri hauek, Horre, nik uste nire listo Listo. duzela. Bai. Ba. Irapu bet. Gaur astelena, gaur feri eguna. Hori da. Herritan. Bai. Astelenetan egiten dezu Bai. Lastima, ona etorri behar da galtzi, baina, Gaur bueno. galtzia, baina bestela, asteleneroan izaten zea, Urte ezta? guztien zier deko goz, Bai, hori da. Cuando torna astelenin. Hori da, baina bestela zu goiturez astelenero juten zea, ezta? Bai, Hori da. bai. Ba, goizian lanien hasi baino Baina, leno, bueno, izaten zea azokan. Bai, lehenko bueltatxo batan, Bai, hori da. baina, ja, bederatzi jarri eta amartan, ja, tabernan, Tabernan. Bai. Txalako aroma, Bai. kurriak. Horra bota ezu jengibre pixka bat, eta zea, Jengibre eta kurri. jorria, bila. Da. Film Oin? bat.
Hana bati, nanastu. Bai. Hori. Listo. Vale. Oin. Azoka aitatu dugu, Gernikako azoka, eta astelenetan izaten da, eguna, eta gero urtean badia, batu beste bereziak. Bai. Adibidez, urriaren azken astelena da. Urriko lehenengo astelena, gano de. Domeka astelena egin da, konkursoa da feria. Lehenengo astelena. Lehenengo astelenean, urrikoan. Baina, domeka bat pasebide, ez da, igual urritik bat. Astelena tokatzen marin bada hilan bata, egon berdazai. Bai, horren bat. Ez da izegaitik, baina, bueno. Goitu da. Elisa gaztopea gara. Bai, Elisa. Elisa gaztopea gara. Osea que, bueno, badainona gota gugu ez negaia. Ez negaia. Vale. Xikzen zen bat? Bota. Bai, durria be. Vale, neko. Neko. Erazki dugu, zailo ere goxua. Bai. Zailo barrin, zure gurasoak hasi zian lanian, beak zabaldu zuten? Bueno, hasi ginen, 1970 hasi ginen, hasi zen ere ja, holan taberna bategaz. Janeko taberna bategaz. Taberna txiki bet, da oindana zailo jatetxe. Orduen, gero, 75 jarri ban, oindana zailo barri. Bai, bila daude aurrez aurre. Bai. Taberna? Bai, Juan Casada kalien. Hori da. Izena berdina du baita. Zailo zean ziginen. Zailo barri zan, zailo barri zi edo olakon bat. Bai, pixka bere iztegatika, baina izena zailo. Bai, olako estudi bat. Nire haiten ideak. Nik beste izan bat jarriko zion, baina. Baina, berak iban, berak... Da, bueno, gu alegin dugora, apurtxu beti inerkizau moti... Bai, berritzen, aktualizatzen hori. Bai. Bueno, hau listo dago. Eta ban, zer gaituko duzu, jogurra? Jogurra, bai. Hori da. Eta hau ze pixkat hola, kremosidadia emategatik anola pixkat teksturaldetik ez da ondo? Da gero, emotentzo mingotz. Bai. Bai, mingotz apurtxu bet emotentzo. Bai, garrastasuna. Bai. Da, bueno, mingotza garrastasuna. Bai, hoxo. Hola, gama. Muy bien, vale. Orduan. Pentsen nuen hau trituretie edo irabatute, baina petatu lan itxikotela, Laki da. Oso. Goxo hortxe nintziko dugu, beixoa, ez da? Batien nintziko dut? Ez du gehiago zer jarrika. Ez. Baina zu gaina mantenduko beixoa, ez da? Bai. Bueno, oin. Beste pauso bat. Oin joan gara, beste... Beste gaina bota? Bai. Martxan jarri. Horrela nahiko, ez da, ez gaina? Hola, apurtxo gehiago. Apurtxo gehiago, karrik izut, Karri, ganatu. Hola, apurtxo gehiago. Bai. Beste pixka gehiago bota. Apurtxo gehiago bota. Listo? Vale. Eta bueno, arraiak inaziko da, zibitzen. Ondo? Bai. Gola, arraia hemen txekarko dugu. Zerreko solomo potolo bat. Hori erditikan, zati eder bat. Bai. Hain behien honi azurrik ez dugu, azurrik amendeko zenak. Txekarri. Bat. Hori eta nintzen koloria bulta eta buelta emango diozu. Bai, da gero laberak zartuko gu, badan 5 minutu. Bale, zartagi bertan zartuko dugu, ezta? Bai. Beti, gure kostumbre, gure bida, zuke platenen gainen ipintzen mazo presentetako azal partetik lehenengo azala egin. Hori da. Edo, kelien partetik itzen bazu, lehenengo kelia egin. Bale. Bakoitzen ohiturakin zenbat ikasten egian gu, Bai, hori da. Pixkanaka. Bai. Ez que, zer gertatzen da,
lehenengo aldiz, sartena garbi dago. Orduan, beti urtengo dugu. Erakutzi berdan zehar zatila, hola xen, kolori eman. Horrezke behatu zailo, soltatu, eta listo. Hau, barrura? Bai. 180 gradutan, 5 minutu horrela? Bai, hola bat. Bale, bat. Nire bekero gogu. Bestela igual honea botako dugu? Bai, edo txikitxo bat dugu, eto. Bueno, ondo dijo. Sí. Bueno, hau ize gogu. Listo, eta? Bai, ize listo dago. Vale. Vale. Arki. Listo. Gutxi. Eta hori guan, iragazi dugu ez, ezta? Bai. Laguntzen izu? Ondo zuaz? Bai. Ondutxo hori, bai? Zua kolorea. Zera? Primerako. Bitartian, hau pasatzen egin bitartian, gogorazi guztioi, beste aukera bat, nahieran klikatu eta txorien zaioan sartu eta guri ikusteko aukera. Eta interneten inezkeo zuzenien ertentzen geha. Eta bestela, telefono erabilizkeo gure aplikazioa jetxi, eta bertan gaude, bakizue, nahieran, zuen izuen momentuan, berriz esplikatzen ditugu, gaurko errezetak, aurreko errezetak, eta zuen webgunea, nola da? Zaillobarri.com Zaillobarri.com Aste hontako jatetxea. Nun dago Gernikan. Hori da. Eta gero, md-gastro.com bebai. mdgastro.com eta hori da Torre Madariaga Busturian. Danak esan ditugu eta oan zuek erabili mesedez. Facebook bebai. Facebook pagina bebadekuz, jatetxekoak eta torrokoak. Ustuz dara moderno, Ondo, alexen, aktualidade hori zen da. Sasoi larrei, ez tekote, edade gaitik ez tekote sasoi larrei, baina, bueno, zure zeniak eta ibiltzen dira, eta orduan, indar berria. Eskerrak semieri. Eneko dabil zurekin. Bai. Zukalda ikasten, animatu berdezu egun hobetako batien etortzen. Kostako zailo, baina, zuka esan. Alinduko gara. Hori da. Enredekot. Hori da, ondo. Vale, listo. Eta labia zeiru irtzen, labir, 5 minutu pasadia, Zabaldu dingo de labia, ez da? Bai. Ondo, kontuz, oso berua dago, Berua osoak. Hende puntek egingo guz, karton horizetan. Kontuz. Purtsu ditago botagu. Abitza zuikutu. Pixkat, eta mentxen bere zea xuko hontan. Beren guztagaz, eta beren apurtxo saltietu, mentxe, gordinik. Vale. Listo. Bai. Nik eraman. Listo. Ba, nik ozenet, baiko gozela, pausu guztiek. Pausu guztiek emetxen. Orduan, emetxen dotore, baterian, montatu behar gara. Beia. Gari zain zuriak, tipula pixkak, pilarrak, tesnegainak egindako, krema fin-fina, ez da? Bai. Hori da. Esen, ikutua, koloriare fina, eta orain, botako dien saltza honek bai izango dula, beak indarra, ez da? Bai. Jengibre eta kurria da maki. Hori da. Hau aukera, nahi izan ezko berrintzia bat zehor. Baina hau nola berrindu indau, bi tekstura desberdinean ondo. Ba. Eta gero, bekin neurrien, platera ukikin bedu, beran nortasune eta... Hori da. Platera hau bereziki da, Busturiako jatetxekoa. Bai, hori da. Torre Madariaga. Zepina. Azken. Bai, azkenenga, lau, ipiniko ditugu.
Holaxe, eta orain apaintzeko, bai. Zein, zolio pixkat ban? Bai. Ekargo zut. Listo. Listo. Hortzu utzi. Eta holaxe izango da, ezta? Gaurko bigarrengo patera. Berara gastatuko dut. Ilarrak eta gari zainzuriak ura eta oliotan egozi. Tipulatxa, gurina eta berakatza zueztitu. Kurria eta jengibre hazia zartagian gorritu. Eta aurrekoari nahastu. Esnegaina eta jogurra gehitu eta guztia murriztu. Itxaskabra zati bat zartagian gorritu eta ladean sartu. Ilarra, gari zainzuriak eta esnegainarekin saltza egin. Gari zainzuri muturrak zartagian gorritu. Osagai guztiak platereratu eta germinatuekin apaindu. Prest, platera daztatzeko. Itxuraz oso bolita. Kolore desberdinekin, bintzen zatia bartuko temenikan. Fuego. Fuego. Fuego, sua. Eman sua. Hori da, hemen ikutu bat. Haure, porratzeko deziatzen, no, saltza hau? Uste baino. Uste nuen indartzun gozala, baino ondo, Ez dio arraiek entzen. Nik igual gatz pizkate esto, baina... Baina fina dago, bai. Zu pentsatu zu holako arrai ederrai kentzia indar guztia. Bai, da gero beste krema ari ben hortasuna protein hori da. Ekilibria lortzi ez da erraza, bueno, alegintzen gara. Alegin duzia eta baita lorturea. Hori da. Gaur, lehen da... Bai, ala uste honetan, lasai. Benetako hitzak ezatitu nik. Gaurko saioa bukatu dugu, gogoratu guztioi, iradokizuna jasotzeko saioten gala, gustoratzen ditugula, pentsatzen zuena esan, eta guk gero erantzuna emango. Gaurko atikan bagoaz, inigo, hori da, bihar etorri berriz, Bai, etorko naz, bai. Bihar berriz ezuekin. Jo.